Beste hiru bikote, bat abia eta hirua, Gaizka Valentziaga eta Felix Espilla, Roberto Lekue eta Gorka Aldazabal, eta Antxon Alberdi eta Anton Gandiaga. Aurrekoak gazteak ziren, hauek edusiagoak eta denen gainetik azpimarragarria, Felix Espillak, 52 urte ditu, oraindik ere entrenatzen segitzen du eta baita tarteka, txarriketan zela jokatzen ere, Felix Espilla, Aimar Aldazabalen osaba da. Hau da, afizioa. Bai, osabak hau sobran dugu, hartzeko demoteko, eta meritxu erreuke 52 urtaz, da hemen bera baino 30 urte gazteoen kontra ibiltzi eta beti irabazteko gogoaz, eta, holako jentik ez da asko, ez da. Entrenamenduetan ere badakigu, irabaztea gustatzen zaiola, zer esanik ez, juriz jantzi eta frontoira ateratakoa. Felixek beti zan berak kantxa beti irabazta sartu bidala, eta beti eune emon, da nik beti, nintzeko beti zena referente bat, eta beti gauza asko ikesio, eta ikesten nabil ondio bera handik ez, beraz ensaietan gauzela, eta importanti ala horra barru esartezko euneko eune emoti, eta honek hauntxe 52 urtaz, gaur ikusiko gu seguramente deuken dala mongoa hola. Eta hemen kanpotik begiratuta hiru bikoteak, ondo ezagutzen dituzu denak zein joko zenituzke favorito, badakigu kiniletan hori izatea ez dela erreza baina. Ez da erreza, baina nik ipestot, igual Roberto Leku eta Ubilla, Gorka Aldazabal iziko nizela favorituk ez, igul Leku hainbeste urte profesional egondako pelotarixean Milforden da Danian da jolatute, eta Gorka egun edukenin sagero indartu da, eta nik bixe ipiniko neuke favorito modu, baina, zegozazen modu kiniletan edo ze pasaulik. Felix. Pelota berotu bitartean eman egin beharko diote hauek ere. Bizkaiko zirkuituko finala jokatzen ari dira. Markina Xemeingo pelota lekuan, hauxe da lehen da biziko tantoa, luzea. Amaiera azkenean atzeko kuadroetan izan du, ezin izan baitio Ubillak Felixen pelotakadari erantzun. Lekuek eukideo, horra aurrin sartu da nire eukeria maitzeko, baina atzera bota daute, Felixek atrapaute, gero Gorkak ezin izin dago sartu. Gaizka Valentziaga katerako du. Arkinara da, 30 urte ditu, beraz urte kopuruari dagokionez, bikote veteranoena, lehen da bizikoa da zalantzari gabe eta gazteena, hirugarrena erdibidean gelditzen dena, Leku eta Ubillak osatutakoa. Tantoa bigarren bikoteak lortu du. Alberdi eta Gandiaga dira, bi gazteak oraindik tantorik egin gabe daudenak. Ameriketako kontuak aipatu dituzu, Lekuerenak, zuk anaia bat oraindik badaukazuan, Ibon, Danian, eta ezin esan uneri gozoenean daudenik handabiltzan euskaldunak. Ez, Dania, bai Miami, bai Dania frontei, beti notizia honak ez dintuten ez. Hainbeste urtin dabiz, sarratu bidabela, ondio ipen ikusten da, oine Danian kasino bat ipini bidabela jaue barrixek eta hori, eta oine 10 hilabete sarratuko dela frontoi, eta, ez da notizia hona, baina, 10 hilabete barri do segitzen badago oin arte gonda modu, gaitzi erdi ez, bentsete eukiko da eukeri pelotarixek segitzeko. Baina bildur pixkat bada ez? Bildur pixkat badela ez? Ez duten berriro zabalduko? Nik ez dut hori legi espada galdatzen, obligatori zudekula zabaltziz, Floridako estatun nahi bozu makinak ipini jaiala isi eukibizu, edo indixu izen bizu, edo txakurrek, edo hori ez, orduan jau bipe derrigortu da jaiala isi pintxa, eta hori dauki eurek eskutik ez. Hirugarren tantoa bien bitartean jokoan. Lekue. Alberdi. Munduko txapelketa irabazi berria da Mexikon Alberdi. Finala ez zuen bera jokatu. Espainiaren selekzioarekin Frantziaren kontra. Baina laukotean bazen eta bera ere munduko txapeldun konsidera daiteke. Bai, Domini ekarri banetxa, así que Domini ekarri bozu, señal irabazi ez lezo zer ez. Barandika,
Lekerika, bera eta Edu Suso izango ziren noski laurak. Bai, laurak ikusi da, bueno. Nik igule favoritotzat, favoritotzat ez dakit, baina bai, frantzesak igual ikusten itxun, Alberro eta Intza nik iparraldin jolastu euren orka inoz da pareja gogorra itxen da, baina, bueno, Barandikak eta Lekek irabazi den da posik, ez? Nintzeko ezaguna hori eta laguna hori, eta nik posik eurek irabaztiaz. Gaizka Valentziagak 30 urte ditu, markinarra da. Gainera Alberrok eta Intzak lehen dabiziko partidua irabazi egin zutenan Mexikon, ligaskako neurketa, baina gero finalean bisetetan nagusitu ziren Barandika eta Lekerika. Ez dakit Mexikon jokatzeko aukerarik izan duzu nire? Ez, sekuro nahun, da, bueno, jun guztoko baten joti egun ematen, azken baten Filipinazen beha jolaztutena, Totorikaz junitzen, da, azken baten pelotatik eta mundu bizkate zautzi politxo da, ez? Da, bueno, jungo litzake, baina sekulo txatetoko, sekulo jutia. Jokatu dutenek aipatzen dute, bueno, Anaia izan zen, duen dela bai, Anaia gonzan da, bai. Eta, ara, min hartu duela ematen du Lekuek, min hartu duela ematen du, eta ez da txantxan, ea. Horrek joan dira. Golpi izen da, edo troketun da ben. Ez dauka itxura honik. Horkatila bihurritu egin duela ematen du. Eta, ez dakit, jarritzeko moduan izango den. Berun izen bada egul jarraitzuko dugu, baina ez dauk itxura honik. Atze galdea dator, hortzik ikusiko dugu, aurrean Valentzia utzitako pelota hori jasotzera joan da, eta hor, minatu du, hor, gutxienez oinez baduela ikusi dugu, eta larritasunik izango duenik ez dirudi, baina ez zaigu iruditzen berriro antxara ateratzeko moduan izango denik. Ikusiko, mine zemateko dugu, baina ikusi dugu zelan barruz dugu dabe, eta horre peligrosu di. Ez da, dukizu berde asko. Hasi barritxen eolako bapaseti, Beharra da. Ondo bai. Espaldin bateatzen partidua jugatuko dutela bilek, orain erabakiko dute zenbatera. Gu prestal gaude, gero Fernando, mozteko eta Roberto Lekuek min hartu du, eta ez da berriz kantxera itzuliko, beraz, kiniela zena, 3 bikoteen arteko kiniela, partidu huts bihurtuko da, ohiko partidua jokatuko dute, kantxan geldituko diren beste 2 bikotek, batetik Valentziaga eta Felix, bestetik Antxon Alberdi eta Anton Gandiega.
Proba bat egin du frontoian bertan Roberto Lekuek, baina hasieratik esan dugu Aimar Aldazabal itxura txarra zaukala. Bai, zelan dobladoaren horkati seinale txarra izan da, eta indego aprobi, baina ezin izan da. Horkati txarto begutzu azken baten gorputzan giro danak ez duzu zein da, goa da holan lesionautu jokatu baino, bapez jokatu ez. Hasi da partida. Bizkaiko zirkuitoko finala, finela zena, partidu bihurtu da orain. Botela Esterrondo sartu du Gandiagak. Felix. Sake bakarrera jokatuko dute. Beraz, ez dago pasarik. Ez da hori handikap handutxea delanteruentzako ez. Gaina partidun gaina geixa sartzeza sakere igual da ikusiko ia zelan ia sarteten bada sakiaz ez. Nik ez dut saki batera partidun importanti dela saki ondatatik eta saki batera ez tarratzea ziren. Gaizka Valentziagak moztutako pelota horrek ez du erantzunik izan. Bila joan da Antxon Alberdi. Baina ezin izan du eraman. Markinararen sakea. Antxonek bipareta ederra. Zagungo dune importanti izango da saki eta Antxone badaki berak partidiro azteko igual aurri tanto batzuk emitxule eta ikusiko zelan nifesto sakera asko aleginduko da sartzen da ia gaizkak saki albotzak edu ez. 30 tantora jarri dute. Galdezka hasi dira zenbatera jarriko ote zuten eta Felixek berehala esan du berrogeira ere jokatuko dugu, erdi txantxetan esan du, baina seguru jokatuko lukela. Felixek ez dugu problemaik. Hori bilia aspaldixen besoko minetu daukela, baina hori berotzen da nindanak azteakoz da hori preste golitzake, zeusasun berrogeire berrotan marra aldabena jokatzeko. Pelota aldatu egin dute Alberdik eta Gandiagak, askoz gazteagoak dira, 23 urte Etxebarriko aurrelariak, Markinarrak 20 eta Felixek eta Valentziagak bien artean 82. Felixek izalik euren haitxo izilikela ez, baina hor dabile euren kontra jolazten. Felixek berak atzeratu. Gandiaga. Gaizka. Atzera berriro, aurrelari gorriak. Gandiaga. Ez, inorain, Felixek saskian sartu, bigarren tantoa zurientzat. Ez dutxu, hasieran, inoz faiete txolako batzuk hasieran gero egule ez da faietan, hori esku-eskun galdu dut, beraz, amorra hondik hartu hor ikusi da zelan gestu inde urtena den atzerut, eta eskotan eskuko pelotik izaten dana, erretzena faietuzuz, eta gero gatxena barrure. Antxonen sakea, ondo gurutzatua, Felix Espila. Gandiaga. Pelota zaila sartu du Gaizkak, Alberdi, han gelditu da, txokoan. Antxonek ikusiko moduen jugada asko botakotzaz Gaizkai, da honeko kortadi botatza eta ez da minik egin, da bestik aukeri aprobetxo dugan ondo ez. Antxon Alberdi Ricardoren semea da. Arakigu gertutik segitzen duela, baina beste lan bat badu eta askotan ezin semea ikustera etorri. Taberna hartu dugu Etxebarrin ez, lehen Aitxana eta Santa Bernion berak hartu dut, han ibiltzen duen buru belarri. Telefonoz tarteka dituko du, zer egiten ari den jakiteko. Bai, arek ezeni asko segitzen dut, normala modun, gaur guztora golitzak game, baina ezin dut horri. Ricardok berak ez duen saiatzen eta segitzen dut, bai? Ez, aregia gerrixaz da asko fastidizio eta maitxuan, da aregia behin peloti lagabanin, ja ez bane, ezi balako, ez balako nahi, baina ezi baina gerrixaz oso fastidizio eta maitxuan, da ez da bia pelotan segitzen. 4-1 aurreratu dira Alberdi eta Gandiaga. Neurketa 30 tantora izango da, bikote bat jokoz kanpo gelditu da. Lekuek min hartu duelako, hain zuzen ere Aimar Aldazabalek favoritotzat jo duen bikotea. Hasi eta berehala kanpoan gelditu da, min hartu baitu
Ondarruko aurrelariak eta penarik aldiena jakina berak izango du, baina Ubilak ere, tanto pare bat jokatu eta dutxatzera joan beharra. Bai, izerdi bota barik, hor ikusio publikun jarten, izerdi gondi bota barik egon gozan, ja, penida, azkematen zeuko segitzen nahi zu lagune, baina ikusten bozu minaz dagoela, ezin da segidu eta pena hundu da, baina, bueno, holan da, peloti, azkematen peloti eta kirola generalez. Gaizka, oso ona, bipareta, goxo, indarri gabea. Engainet egin du posturarekin, Antxon. Eta biparetaz lortutakoa izan da, bigarrena. Bai, hemen gorrixek ikusi bidala, Feliz dominio emiko tantu, ze Gaizka berak ez da pelotari fisiko bat igul bera tantu dominio egotzune, baina behin aukeri badauke, tantu ondo amaitzen dago aurrin, hortik eripestot, ia sakik entzetzen, da gero Feliz galbotza dominio Antoni, ia amaitzen da benez. Alberdi zain, sakea Gaizka atera du. Gandiaga. Feliz. Eraman errebotea Antxonek. Gandiaga, baztertuz. Gaizka. Feliz. Anton Gandiaga. Gaizka Valentziaga. Antxon. Txularen bila. Felixek sartu egin behar izan du. Ezin pelotari eutxi. 5 eta 2. Bai, sartutek bideo, baina hain pelota pasaute dagoenin askotan urten ikin duzu ez datik eta ingun bori pasabako. Baina sartu biharra eukide dutxe txula zoien, zuzatzen mon pelotit horrak ez ban bueltarik eukiko. Hasiera hobea eman diote neurketari Alberdik eta Gandiagak, bi gaztek. Neurketa 30 tantora. Etxebarriako aurrelariaren sakea. Feliz. Oso atzera etorrita Alberdi. Gaizka. Txokora. Feliz. Bote ingo dio eta horri ere zaila zen eustea. 6 eta 2. Gainera etorriako eta zesta barrun boti motze eta ezin zinezatu. Kiniela bertan bera gelditu da, gero hor beste 10 bat minutu ero gelditu dira pelotariak eta behar bada oztu ere pixkat. Bai, ez da izaten hori, gatzi ez da izaten hori, eta behin partidun berotzen zauzenin da hori, berotu zauzenin gero gatz harinin, kosta dutxin da barri do martxan jarti makini ez da, eta gainera Felizi ondio geixea daukene da diaz, horrek gotzitxu da berotu gotzitxu horrek ez tionak izaten korputzantzako. Gaizkak errematea txapapera bota du. Aukera ona zuen, baina ez du baliatu. 7 eta 2 gero eta alde handiagoa gazteentzat. Pasa izango da. Falta. Bai, sake bateko izueko, ez da, delanteru zain ikustezu nine kentza jomizute batzutan luze esku junitxe atzut, luze dut atatezu. 3 eta 7. Beste pelota bat ateratzeko asmoa dute gorriek. Lehengoa. Saskira sartu du Felixek eta gero asmatu egin behar zeintzen orain arte erabili dutena. Gaizka. Gandiagak, Felix. Azpira ondo. Gaizka. Tokia bat zuela esan dio Antxonek eta sartu izan du Antonek. Ondo sartu du.
Felix, agindu nahian. Aurrelariaren lana. Alberdi. Gaizka. Zabaldu eginda. Felix. Beharki gurutza dutakoa. Ez da galdu hori, ondik. Ez dauk lehenako eskumi, baina ikusi zelan bastartu da ben hor sortzi inguruen, Antxonek ezin izan dut sartu eta Gandia gainetik pasatzea ez. Bizitzan ziar makina bat, olako tanto ditu Felixek eskumiaz. Zesta puntaren historian, bizki larri zidatzetako atzelaria izan da beti Felix Espilla. 52 urte ditu eta oraindik jokatzen segitzen du. Pipareta ederra. Alberdirena, 8-4 sakearekin kontu zibilu beharko du Gaizka Valentziagak, errematatzailea baita, Etxabarrikoa. Tonek ez dut aparkatuko, sartu ingo da Antxon, da baki berak horre potentzial asko daukela. Da gainera sake batera izen da ezagun modun, ondik geixa arrizeko da, eta hor nipe ez dut partiduko klabeik handizenetariko horrengo dela. Gaizkak ezko bazertutan sakik entzen, Antxonek min asko ingo da. Alberdiren sakea. Felix Zai, 12. kuadroan. Gutxi aterako da. Eraman Alberdik. Gaizka sartuko da Eskubiz. Mozteko asmoa du. Baita ederki moztu ere. Ondo, junda pelotia mila eta aukeri ondo aprobetxe dugu, ez? Zenbaten Gaizkak egin bidea bena hoxe da, Felixek ezagun mogun Felixi dominiten zarin, beran aukerak aprobetxeu eta onguen ondin dugu. 3-1 partziala lortu dute gorriek. Beste tanto baten bila. Gaizka Valentziaga sakearekin. Baina mehatxua hor aurrean dauka. 5. kuadro parean. Utzi egin dio aurrelari zuriak, atzelariari, Gandiaga. Felix. Eskubiz Gandiaga. Gaizka. Eskubiz Felix. Nahi adina gurutzatu gabe. Alberdik atzera. Ikutu egin du. Bai, jarretze barri do eta Felix epe baki bau partidu irabazteko berape tanto batzu gehien biko txile eta horra bile eskumia zehara egitzen da, bueno, gongun be, tantu lortu du. Bigarrena du. Pelota gaizto jarri eta erantzunik gabe gelditu da. 6-8. Aurreneko tantoak horriek egin dute, baina geroztik aurre hartuta dabiltza. Gazteak, Alberdi eta Gandiaga, hor da atzelaria. Felix, indartxu. Alberdi bipareta egiten saiatu da. Bipareta orain Gaizkak berak egin dio. Eta hor bukatuko da. Zabaletik ederki gurutzatu baitu. Antxon Alberdi. Bederatzi eta 6. Notaliaren gana joan da Felix. Zerbait esatera. Markador ez dut ez da dela puntu ez da hori. Bai, hori esatera joango zen Felix. Jakin erazi dugu, antolatzailei ez dakigu alatuko duten, baina markagailua benetakoa horixe da. 6 eta 9. Ea, denen artean okerra konpontzen duten. Gonzalo Bibankori. Jakinera zera joan da. Iker Amarika, federazioko ordezkaria eta oraintxe konpondu dute. Antxon Alberdik aterako du 10. tantoren bila zuriak. Txokoan utzi iritsi egingo da, ez? Bote txikia egin du. Ondo botatze, eta haiki txiki xereitze eta Gaizkak meritxo handiko tantuin dugu. Gaizka berape botakotza, ez potza Antxone berape, ez potza Saki kentzen, Gaizka berape rematadori da, eta
Kostau ondo manejatzen dut, eta ikusi zelan Jadi elegante botatzen. Zazpi eta bederatzi, ez diete ies egiten utzi nahi veteranoek gaztei. Alderik handiena 5 tantokoa izan da, zazpi eta 2 aurreratu zaizkienean, baina orain 2 tantora dauzkate. Alberdi txokoan utzi, harrapatu du Gaizkak, azkar bota behar izan du, beste aukera bat izan dezake Antxonek. Orain bai. Zio, Feliz atzin gatu dala eta barri do forma bixek markaute barrure botatze eta tanto darrain dugu. Eren bat egin dute, irutzemakiaz jokatzen ari diren Antxonek eta Antonek. Berdinketa bakarra izan dugu orain arte, banakoa. Geroztik aurretik dabiltza Alberdi eta Gandiaga. Bizkaiko zirkuituko finala ikusten ari gara, apirilean ekin zioten 3 mailatan. Partidu mordoa jokatuta iritsi dira honenak finalera. Zesta handia gaur. Markinan. 3. bikote txapeldunaren bila gabiltza. Beste biak erabakita daude. Ondo orain Antxon. 11. tantoa pelota luze moztuta lortu du. Velozia motze eta Gaizkak heldu da, baina ezin sartu. Lehen Amaia jokatzen ari den pelotalekuko kontuak esan ditugu, Daniakoak. Baina Miamin ere zurrumurroak badira, han ere larri dabiltzela. Bai, izaten da, ez da zuelduk bajatuko zezela, aldabela kasinuk hori egin, da besti, eta azken baten han negozitzu kasinuk eduki eta arek ez da, desgrazitzaz, ez da, zestiai begire negozitzua baino, eta bueno, ia gauza garrelete madi, eta alba dabe, han segidu aldanik eta denpora bizen. 12 eta 7, azkenekoa sakez egin du Alberdik, airez pelota harrapatzen saiatu da Gaizka Valentziaga, baina saskitik irten egin zaio pilota. Alberdiren sakea, Feliz. Gandiaga. Berriz ere bai Markinarra. Feliz. Atzelaria lanean. Berritxoarrak errebote ingurura. Gandiaga. Gaizkaren errebotea, Antxonek harrapatuko du, txokoan ederki utzitakoa. Antxonek ezagun ez parkatzen da, errebotin ezin izotzek edu eta ungun beda hartu aprobetxe du ingaina hoitze eta barrun lagotze elegantzia guztiaz. Alderik handiena oraintxe dute zuriek, 6 tantoko zuloa zabaldu dute markagailuan. Azken 4 tantoak beraiek egindakoak baitira. Atzekaldean Carmelo Ariz Navarreta argazkilari lanetan pilotari profesionala izan dakoa Lasegatzarekin, gero Frontis enpresan ere aritu zen eta aldamenean atain dauka puntista bikaina izan dakoa. Atain puntista onditxe izan Feliz eta Atainen eskumak izen dio, nintzeko eta elize ginen, nik ikustua zen holan dotorienak, holako eskumak ez di asko egon. Lehen aipatu dugu, Alberdi munduko txapeldun atera berria dela Mexikon, Atainek ere lortu zuen Kuban munduko txapelketa irabaztea 80. urtean Konparekin bikote osatuz eta handi 2 urtera Bartzelonako Olimpiadatan ere urrezko domina lortu zuten. 14 eta 7. Azkeneko tanto ere dotorea. Hirurak lanean, Antxon pelotarekin.
aholkuak ematen Atain, zesta gizona bera delako, eta argazkiari klik egiten ari dena Carmelo Ariz Navarreta. Pelotak beti eman izan du, irudi ikusgarriak ateratzeko aukera. Azken baten postura espektakularra dizta eta argazki politxek ataten di. Pipar eta Felixek sarearen kontra bere burua botata saiatu da tantoa salbatzen, baina ezin izan du Alberdik eta aspaldiko partez tantoa gorriek lortu dute. Felixek egin duen 3. tantoa da hau, 3 eskubiz. Bai, Felixek eusia beran armi eta nahitxe 52 urte eukite ondio ja inderra eta juna purba, ba ondioik ikusi guzan ormabixe behitxu Alberdi nun dagoen, da ezin izetza Alberdik atrapau eta tanto politxe egin dugu. Gaizkaren sakea. Sartu egin da Alberdi. Ez, falta eman du. Txapi, buena motoan hasiera, baina Jusak txapi bita dut, Alberdi beste askok jo, así que txapan jokoan. Arriskatu egin du pelota horretara sartuta, baina bai bete-betean. Txapi jo dut. Buena basan tanto izango za, baina ongun ez da dukizuetek. Gaizka. Eta atzean Gandiaga, seguru, iaia pelotari galdu gabe. Gandiaga pelotari fine da, eskertitxe da. Ez da eskumaz jogatu bida, bera eskertitxea eta errebesa ondo domineten daut, bote korrio ondo juten da eta zagero seguru da. Erdiak egin dituzte, Alberdik eta Gandiagak, eta horrekin batera badirudi atxeden aldatxo bat hartu dutela. Taipa eskatu du. Atzelariak konponkentatxoren bat egiteko. Bai, apurtukoak, non mimbre batzuk apurtukoak osan da. Hori teipipin itxe, tapeto guzulu ez. Antxan gelditu dira bi veteranoak. Valentziaga eta Felix. Beste biak aldageletan dira. Gogora dezagun, Kiniela jokatzen hasi direla, baina 4. tantuan Roberto Lekuek min hartu duela, orkatila bihurritu eta bertan behera gelditu behar izan duela. Bikote hori baztertu eta beste bien artean partida jokatzen ari dira 30 tantora. Aurreneko tantoa irudietan dituzuen biek egin dute. Gaizkak eta Felixek, baina gero gaztek menderatu dituzte lehen da biziko zatian. Oraintxe hasiko da bigarrena. Erdian oraintxe baikaude. 15 eta 9 adierazten ari da markagailua. Zaleik ez urixe ja karreri hartzen dauzela eta logro dut eta korretxe kostakoakoela hau partidiro basti ez, baina bueno, ondio asko gatzen da eta ikusiko Gaizkak eta Felixek ze arma ataten daben hau partideo gueltetako. Alberdiren sakea, Felix. Errebotera. Eskubizera eman du, Antxonek. Gaizka. Atzeko orman egin nahian, Alberdi. Felix. Alberdi. Antxon, bipareta oso ona. Efekto azkarrarekin. Sarearen bidean jarri eta zin izan du Gaizka Valentziagak ezertxo ere egin. Antxonek gaur ez dago parkatzen, ondo dominiten dago hori, eta Gaizka direkto junda berta, baina ezin izan dago heldu. Amasei eta 9. Osta sartu da hori barruan. Zazpigarren marra ikutu gabe. Gandiaga. Felix. Ondo jarritekoa. Gandiaga. Gaizka.
Uztartu nahian eta lortu du. 17 eta 9. Arrema hoiako eta Felixek hortik ja tantu dominetako eukurikoa, baina penixen da, arrema hoiako eta ezin izen sartu. Orain arteko alderik handiena 8 tantokoa. Sakea Alberdik, Felix. Bipareta hori ere bikaina. Gaizka heldu inde, baina bizkate txarto atrapau dut, ikusten da Antxo eta Gatia baina karreri hartute konfiantzia eta eusela jokatzen da gaizka eta Felixi gauzak estotzen onde urtetan da zozer aldatu biko da bez, honek ja badoi ez aurrera eta kostakoak guelti motia. Ez ustean harrapatu du errebotea joterakoan Antxon Alberdik. Gaizka Valentziaga, hau luzegia. Aurrekoan larri ibili da, oraingoan pasa du zazpigarren marra. Honek gauzak eskertutzen dizta, erratxi beramene kontraixuk apurtzi ez, usezin Felix da gaizka ezin inda, bueno, koini igul, pelota aldaketiaz edo, aldabe, barri do sartu partidun. Bi falta egin ditu Etxebarriako aurrelariak sakez. Ura edatera atera da kantxetik Gaizka Valentziaga. Berriro kantxera itzuliko da eta ea pelota aldatzen duten. Ez dut uste aldatu da nik ez dakit, irgule bardinak nahiko da segidu. Gandiaga. Berriz ere bastartu da Markinako atzelaria, baina Felixek lortu du saskian sartzea. Gaizka. Utzi aurrelariari Felixek. Antxonek gauza bera egin du, naiz eta sartuko zela ematen zuen. Gandiaga. Jo. Ondo jarritako hau ere. Eskubiz, Felix. Antxon. Altura eman da orain Felixek. Alberdi. Hortxe dauka, ondo gelditu du. Txitxakaren bila. Hortxe bukatuko da dantza. Egarra tantu, oso ondo topo horri eta Felixe ikusitze hor erdixen dagoela eta Txitxaka perfecto goto da. Antxonen kontra askotan jokatzeko aukera izan duzu, Ibar? Ba, egu aukera Antxon berretxuko eskolaku da eta askotan jolazteko kontra ez, da horri bitxega pikien, da ba, pelotari bat ondo berak ez dut zer erregalauko, egu ez dut domineko tantu egolan fizikoz, baina bai tantu oso ondo amaitzen dut eta pelotari kompletu da bai errebez, bai sakie dana duke kompletu eta ondo, zoze gaitxik erun da selezioan daute ez da mundiala eta fizionau maia, horre aurrien da bilen da. Beste falta bat egin du sakez, Frontisak bota egin duela pelota esan genitzake gora. Bai, batzutan hori igual ez dut gerriri nahiku sartu pelotia bajatu ireitxeko eta ikusigun modun pasada asko gaitxik eta da. Honek tantuk eskartuko txue Felixek eta Gaizkak, eurek ezin tantu egin dabiz, da Antxonen horrekin, ba, bueno. Ia sartzen badi partidun apur bat. Gaizka. Antxon. Iritsi egingo da. Eta kanpora bota gero. Errazen da, hori zela ematen zuen. Zailen egin ondoren. Gein horra helduta, nahi zuetza atropei haute zabalin sartu eta larri zabaldu dut, ezin izen dut ontamen. Bena bat izen da, behin hori esfortzu egin gero, tantu norberan aldera puntu barik bian bestien aldera punteti, ez izeten guztoku da. Azken 10rekoa falta zaie Alberdiri eta Gandiagari.
30 aurretik dira Bizkaiko zirkuitoko finalean. Gaizkaren bipareta, ez zin harrapatu. Gaizka berak zakerak hartzen da botakotza, eta Bizkako pixantzi hartzen da dela, aldaben partidun sartu bai Felixe eta Gaizkak, final hon hobi hau ikusi daigun dano. Orain bai pelota aldatu dute. Azken baten zoze estrategisi aldatu, mizu ez, beste pelotia zikustu zen danak zurixen aldeko tantu zi eta bestia ez aldatzen bai gauzak. Sake arroa, seien botegin, Gandiaga. Ez dut uste pelotari galdu duenik, atzelari gazteak. Ez, zagun modun Gandiaga pelotari seguru du eta zentraute torten da nire beran papela itxa, papela hona itxen da, bez? Alberdik eskatu. Feliz, bipareta, behera. Behitxu hitze eta egia atrapautu eukideu, baina pena bat izen da. Marketa junda bakarrik eta ez da beste izin da buena itxen baina antxon geldikatu da eta tanto izango zan baina. Hori guztien da modun, bitxik txapapela joako. Ezinean dabiltza veteranoak oraingoz, 12:21, helmugatik gero eta gertuago gazteak, eta aldea ezin murriztu. Ikusten da modun, sosa aldatu biko dago partidu gorrexek irabazteko. Hau ere pasa. Hortxe da bez, bizkate oxigenu hartzen, antxon pasa asko da bileitzen, ez da izan bat ditxu guztira, lau itxu eta horretantuk eskertzen da biz gorrexek. Azkeneko lau sakeetatik 3 falta izan dira eta bestean errematerako aukera eman dio Gaizkari eta bukatu egin du, beraz. Molara txarra harrapatu du horretan. Hortxe du mendeku ateratzeko aukera, iritsiko ote da Felix. Pena, izan da, ikutu dugu puntiaz da. Igarritze bota bitzala barrure eta direkto junda berta, baina itxik ez dago atrapau. Zesta puntia zikutu dut, kanpora joako. Bederatzi, aldea hortxe da bilkute. Amarrera ez dira iritsi. Baina 30 gero eta gertuago daude Alberdi eta Gandiaga. Antxonen sakea. Horrengoan gurutzatu dio. Eta barruan sartu du, Felixek errebotera. Eskubiz bipareta. Aukerakue. Gaizkak moztu. Gandiaga. Ernezegoen. Txekora. Gandiaga bera. 8. kuadroan. Felix. Moztu Antxonek. Ondo. Gandiaga, Felix. Ezkar horma ikutu ez da tanto. Horre, azken baten hori, nik zaten arkitektuan tantu, koski ikutu dut da kanpora. Gano, pentsatu barruro jumean peloti dela, baina koskan ikutu dut, Gaizka barruro joako bile, aukerako dukulako eta horrek, amorra hunduzi hartzen zuntatu biz, ez zeuke amaitzeko aukeri ukibizaukena, azkenin bestien aldera jutena tantu. Orain bai, lortu dute 10 zabaltzea aldea, zulo handia da markagailuan. Pronostikoa oso argi dago, oraintxe bertan gazteen alde. Hone, jakarreri hartute, babiz, tituluan bi esaten da modu. Eskura eman dio deja dauri, eta ez du barkatu Alberdik 24 eta 23. Hautsita dago partida. Piskate Morales be bajutxu ikusten dira gorrexek, ikusten da bezurixek geixa izela danin,
Lakuna askotan nahi izetu esema da harina amaitu partidu da urrengo batera arte juntz. Baina, bueno, Felix ez da izen sekulo partidu botateko eta aleginduko da aldabe nahi txen. Da gaizka bizkate laguntzen motza, alba da bizkate itxuratu bentzat markagailu da. Gurutzatutako sake atera du Alberdik, badirudi azkeneko hirurak ondo atera eta zuzen bidera itzuli dela. Gandiaga eskubiz. Felix. Ipareta. Barruan, hau bai. Zoragarri izan hori, zelan bajatu ere itzen marka gutzaz da tanto politxin dugu Felix egon. Beti zinda hori beran espezialitateko bat eta ondo ikusten da ez da bela galdu zelan bajatu ere itzan da gero ja Antxonek ezin izin dago inoen heldu. Gaizka Valentziaga. Gandiaga. Asko aterako da. Hortxe sartu dio tantoa. Ez nahi barik bota dela, beran parkatu eskatzen dabel. Engantxau hitza errebotik eta zabalera zela mota daben, danak atrapoitxu sustentzun. Baina, bardin balixo da benez, gorrixientzako tanto importantia. Ikusten da zelan engantxatzen da kanpora tranquil kolegioa, baina zuertiko da bango. 15-24. Sakea Gaizkak. Oiegi. Felix besatze bi, baina pixka gorri jo daut eskapadi hartutze eta ezin izan dago. Tanto izango zan, ze Antxone esan helduko seguramente, baina gortxek arriz gaudun bidabe eta Felixek esatze bit, ikusten da nese hor goixen jo daut, ez da peloti bidam ez da bajatu. Bost tanto behar dituzte Alberdik eta Gandiagak irabazteko. Tanto gehienak Etxabarriko aurrelaria egiten ari da, baina oso sendo jokatzen ari da Anton Gandiaga ere. Anton txako kendu merituz, ez dugu zeusasun ez da tanto igaldu da ben, da partidu serixua jogatzen, da Zurixek ondo konpenetrautu da biz. Gaizka, asko zabaldu da, txokoan ustea nahiko izango du, bai. Felix lagatzea erregotik, da Gaizkak ikusi dugu Anton atzik hartu dela, Gandiaga, eta barru lagadu txokoen zoragarri. Bazekien, Gandiaga korra iristerik etzuela izango. Eta bertan utzi du txokoan pelota gozo. 16-25. Oin tanto batzu gengo balauke, bizka partidun sartzeko, importantik izango zi, baina, ia zapaztenan. Gaizka. Gandiaga. Kanpora. Amazazpigarrena. Hauxe, izan liteke Gandiaga galdu duen lehen da biziko pelotagarria. Ez dutzu asko galdu eta hori beran demeritu baino goixa bizkate frontizin eskapadi hartu da bela ikusi lehik eta kanpora gunda. Maixutasunez gelitu du bera pelotari Atainek telefono zizketan ari zela. Hor da bil, Carmeloi seguridadi emoten, Carmelo erretratu kataten jarritxe eta bate baina goixe ikusi honik fotografu horre Holanda golpe darrak hartute eta bai, horre pelotik ez dugu parkatzen. Antxon, honek ere ez du barkatzen. Ez. Saki ezin izetzeken dute, eta ikusi dago normal bize oso ondo bota du. Lau tanto falta zaizkia irabazteko. Garaipena eskura daukate. Antxon Alberdiren sakearen zain.
Gaizka Valentziaga aurrean. Felix. Gandiaga. Borrakatuko dio Gaizkak eta orain zer. Orain aukera guztia berak. Kortai botatzea tropeieta eta ezin izan dabe Zurisek ez batak ez bestik zain egon da Gandia behatzi, baina ezin izan da sortu. Bueno, tanto sortatxo bat egiten ari da orain Gaizka. Bai, moral pixkat hartzen badaute. Urratzen bade pixkat, da hundik ez da izebe azkena arte, segidun bida borrokatzen ez da, baina ez dauke papeleta darra, baina ia lortzen badabe, urratzie. Zortzi tanto daude une honetan, bikote baten eta bestearen artean. Atzetik veteranoak aurretik gazteak sakeak Gaizkak aterako du. Berandu konturatu da Antxon, sartzeko moduko pelota izan zitekeela eta azkenean utzi egin behar izan dio atzelariari. Gaizka, bipareta, bai, hau bai. Ondo. Bai, oin eitxu tanto batzuk eta moral pixkat hartzen badu berak eta arriesgo enbidabe, hau bentaji pixkate partintzeko. Ondo behitute Antxon inun dauen da horma duxe zora garrxe bota du. Epailari zerbait esaten ari zaio aurrelaria. Markagailua. Markagailua, Garrido, ez dakite, gaur... 26 da. Bai, ondo inpinea. Erne daude pelotariak, Bai, normalin saki atatazo izen neupe beti bitu markadora, semagoi esan, da zo zerrar ikusten bozdu laster izaten da protestia. Alberdi, ez du ondo zehaztu errematea, aukera berriro Gaizkarentzat, eta bukatu egin du, 26. Bueno, esaleik ontxe gorrexe takada bat eitzen da bezala, eta ondik hemen ezagun modun azkena arte honez egiko da burrukan, da ia finala ikusten mogu lehen gomoak ineli modun bastante kompetitibu, ez? Zezaleik lehen karreri hartute baso izela, baina oine itxu takada bat eta urratu dizeitanture eta ia. Alberdik aukera ona izan du bukatzeko aurrean. Baina ez du asmatu. Eta ondoren aukera baliatu duena beste aurrelaria izan da. Alberdi! Bote egingo dio Gandiagari, bote altua gainera. 21 eta 26. 8 eta 2 partziala sartu diete, 4 eta utxekoa. Azkeneko hau. Horre, takada importantin da, eta oine Zurisek igual euri bizkate sartukako bizkate nerbixuk, eta ondo ikamen ez da izerrera bakitxe. Gaizka. Alberdik errebotera. Eskubiz orain, Etxebarriakoak, Larregi. Gandiaga. Felix. Gandiaga, baztertuta doa, Gaizka. Barrura errebotea Alberdik, Felix. Garra hori. Ezin eraman. Ondo, Felixek ikusi dago hori, eta
erdixen ipini dau, eta gandia errebotera lagatze, baina motx gatu dako Antxonit, Gorrixek badoi ezurratzen. Azken bostantoa jarraian egin dituzte. Azkenekoa Felixek eskubiz, altura egokia eman. Efektua ere bai. Eta itzuli ezinik gelditu da Antxon Alberdi. Lau tantora ekarri dute lehen zeukaten alde handia. Gaizkaren sakea. Alberdi. Iritsiko da Felix, bai. Alberdi. Felix. Gandiaga. Aurrelariarentzat da pelota. Gaizka. Gaiztoa jarri dio. 23 eta 26. Hone urratzen, igual hori pelotia ide eukida gaurera iman pixkan, baina bote pronto santzera junta eta ez da hartut. Justen da, Gorrixek berotzen dagoezela eta Zurixek erotan nerviosua ongo dit, ez dakit, amitxe zepaseko da nondiaik. Justen dana publiku pixka berotzen hasi dela eta ikusitxu urratzen da hasi di pixka Gorrixek animetan da gentiantzako hobeto ez. 6 eta utzeko partziala, 10 eta 2koa. Gaizkaren sakea. Gandiaga. Azkar hor maikutu du. Felix. Gurutzatu, ondo gainera. Ezin. 24 eta 26. Lurperatuta zeudela ematen zuen. Bai bat azein beste aiaia etxiak hartuta. Baina berpiztu egin dira eta arriskuan jarri dute gazteen garaipena. Gorrixek morala hartuta zoin, lehen Zurixek ondizen modun, da hemen ondiek partido asko da. Tanto egin ezinik orain, Antxon eta Anton. Importanti da eurentzako, Gorrixek ratxi amaitziz, hainbeste tanto da segixen da. Antxoneko indau aukeri sakera sartzeko. Sartu da, eta biparetaz amaitu du. Azkenean tanto egin dut, esan dio bere buruari eta tartetxo bat hartuko duela esan dio epaileari. Kantxatik aterako da seguru asko. Sake orain bere esku izango du. Eta ikusiko dugu, azkeneko tantoei nola egiten dioten, bai gazteek zein veteranoek. Lortu da gongun ratxi apurtzi eta onja irure da, da Gorrixek pesango da, guk geurin segidu bihau, oin arte jaunen bihau, beste olako ratxa bat hartzen bagu, gota marra arte goiez. Felixek emagontez konsegu gongaizkain eta honek segiduko eurenien. Denak Antxon Alberdiren zain, Anton Gandiaga begira dago, aldagela ingurura, ea aurrelaria noiz aterako ote den. Epailea ere aurrelari zutia noiz otorriko, lehentxari da kantxaratzen. Amaira ipini diote, gorrien bolada onari, eta beste pelota bat ateratzeko asmoa du orain Alberdi. Pelota bitxaz, tanto bitxen ondik Gorrixek, da Felixek pelota bitxaz, eskumiaz minkeix egiten dut, oinan barrixatako dabe, da ia euren jokur barrio azte madi. Atera du saskitik, ustez gehien komenitzaiena. Eta orain arriskoa sakeak izango du. Egon pelota barrixaz sakera sartzi berretzau da, eta eskan deuk izain, hasik. Ondo pekatu du. Felix.
Gandiaga. Eskubiz Anton. Gaizkak dejada, txapara. Intentzio da narrota da ondo, baina pena bat izan da, pelota barrixaz esan helduko antxo, eta txapara junto, eta Felixek damuen dutxe arte horratzin. Baina intentzio oso honek bidau da, geni izan da. Oso gutxi falta izan zaio, tanto bihurtzeko, baina beste aldera hori da, eta orain bi baino etzaizki falta Albert Didi eta Gandiagari. Felix. Aurrera doa Gaizka. Errematearen bila, berriz ere txokoan utzi, harrapatu Antxonek eta aukera orain bukatzeko. Hori ezin eskizuna. Etxakarekin lortu du 29garrena, arriskatzen ari da. Aurrari gorria, baina azkareko bietan Gaizki atera zaio. Igarritze posturan, igarritze jate jai bota bitzala eta direto jota behar da, eta erretzen du da, eta Felix aurrera torritxo onda, eta atzien hueko ikusi da behin, ondo botatzen txitxaka. Azkena falta zaie Alberdi eta Gandiagari, baina lehen denbora askoan tantorik egin ezinik egin dira, eta lehen bailen amaitu nahiko dute badazpada ere. Bai, amaitxun bidauz, lehenko mogoko ratxa bat hartzen dago horrexiak, eurek irabaziko esku eta honek aleginduko diontxel lehengun amaitzen. 8 tanto jarraian egin baitizkiote Arestian, Gaizkak eta Felixek. Orain 24-tiko 30 joateko 6 beharko lituzkete veteranoek. Bakarra falta zaie Gaztei. Atzera Felixek, Gandiaga. Felixek moztu. Alberdi. Felix. Gandiaga. Beso bidurriz Felixek. Alberdik, jauzi eginda. Gaizka. Felix. Kanpora. Bai, kanpora. Ezker hormik kantoi ikutut eta direto guago kanpora. Oine gorrixek aleginduko pelota bixiata eta barrido oine ez dauke margenik, bostanko zeitzen espada ditzen zita birabazit. Finala bintzat entretenidu bihurtuako. Bizirik atera dira. Azkeneko tanto horretatik beste 5 aukera izango dituzte Alberdik eta Gandiagak. Hortxe bukatuko da, pasa luzegi atera baitu azkeneko sakea Gaizka Valentziagak. 30 eta 25 itxuratu dute markagailua oso atzetik joan ondoren. Eta hori baino gehiago, arriskuan jarri dute azkenean Gazteen garaipena. Bai, azkenean hori ni, baina bueno, lehenbesto merezitxe irabazia dela. Felixek eta Uxentak adiken dute ez da partidun sartzeko aukera geukite. Zurixen lehenbesto merezitxeko garaipena lortu dagoela. Apirilean ekin zioten Bizkaiko zirkuitoari urrian amaitu dute. Baina txapelketa gehiago jokatzeko aukera izango dute, bat ezpada bestea federazioa lanean ari baita horretarako. Bai, oine Bizkaiko txapelketi, bero Liga Baska eta hori importantizta. Pelota mundun zestan bentzet, kanpenatiko onda izela eta gaztik onda izela, honek deportik prosperete apur bat. Eta zu, Jaibar, ze asmoa dukezu, hemendik aurrera, txapelketaren bat jokatzen asmoa? Ba, oine eta horren aztien aztega, oine horre bigarretzen Kopa Akitania jolazte dugu, segi final bat, gero urriko azkenengo aztelenin irabazi ezkero egongo da beste aukera bat, eta finala Burdeosen da, eta lortzen dugu, minbilekin jolazte dut, eta ia albogu finalera arte du bentzet. Minbiel, asko egin du gora mutil horrek, Bai, oso zagero hona da, arranke asko sartzen da, asko guztate beraz jolazti, eta onguen aukeri dauko balkarraz jolazteko, eta bastante ondo arregletega kantxan da, ia suertipeko.
ari dira sari banaketa egiteko agintariak kantxara hurbiltzen. Bukaera politaman nahi diote gaur Markina Semeinen antolatutako festari. 3 mailatan jokatu dituzte eta maila guztietako protagonistak ikusiko ditugu kantxan une batetik bestera. Lehen da bizi bertako eskolako txikienak ikusi ditugu, oraindik ere hementxe dabiltza bueltaka oso txikiak. Bai, kanteri hemen da, bada, kanteri Markinen, hemen da Gorkan semik eta besti eta bada, kanteri Markinen da hori politxe da, ezta mutil gaztik ikusti pelotari jantzitxe eta zestazitxeko goguaz, importanti da. Horien ondoren, 15-16 urteko gazten txanda izan da. Haien neurketa emozioz beterikoa izan da, bikote bat 24 punturekin jarri baita eta beste biak oso urruti, baina banaka tantoak egiten hasi eta azkenean garaipena Jon Mandiola eta Mikel Manzisidorentzat izan da. Haien atzetik, gazteak eta seniorrak nahastuta ikusi digun finala. 17 eta 17 eta 18 urtekoak 6 tipos, baina besteak Asier Bidaburuk 31 ditu. Eta pelotari nagusienen final honetan, hasiera batean badakizue 3 bikote izan direla parte hartzekoak, baina min hartu du pelotari batek, Roberto Lekuek, pelota baten bila aurrera korrika joan, orkatila bihurritu, aldagretan sartu da, itzuli da kantxara, proba egiten ikusi dugu, baina ez esan du, eta ez dakigu zenbaterako izango duen, baina bihurritu hori sendatzeko aste batzuk beharko ditu. Biko da, seguramente, deskantzu biko dago, masaje dar bat, ez topestan, apurtuko banik izer da, sotza eta masajekin pestot, da, 5 egun, 3 astin, ia saniete mako, eta Roberto da mutilu batea beti gogu ez dagoena jolazteko, eta ez da duki bizitza ziarrepen lesinio asko egitxu egitxean, da beti rekupereten da, eta ia homun be, ia suerti barko eta ez da gauza asko. Zuk horrelak hori gaztotan izan alduzu? Ez, eukiotik ezintik eta hori, baina ez zeukzasuna 5 egunin, da suerte eukio lesinio graberik ez dutela euki, beti zeten deiba igual tiron bat o 5 egun izan egiten danak, eta guin arte ez dut euki, eta bueno, manten importanti hori bezta. Bada, pelotari asko bizitzan zier atain adibidez, lesinio gaitxila gabi zeban sasorik honenin, eta olako kasu badaz, da pena bada, olako kasu bat oketi ez, norberak. Eta bizi gaztetxoen txapelketan ikusi ditugun pelotariak. 3. gelditu direnak Ander Urrutxua eta Jon Ruiz. Aurrelaria Gernikarra, atzelaria Berritxukoa. 2. postuan Gotzon Mandiola Markinarra eta Unas Vidal Markinarra. Eta garaipena lortu duten bikoteari dei egin diote orain Jon Mandiola, Markinarra hau ere Gotzon bezalaxe, eta beste atzelaria Mutrikuarra, Mikel Manzisidor. Txapela oraintxe jarri diete buruan, Bizkaiko zirkuituko gaztetxo txapeldunei. Jose Manuel Fuentes, Bizkaiko Federazioko presidentea, eta Jose Ramon Erkiaga, Zestako Federazioko arduradunak. Ikusi ditugu, saria banatzen. Erdiko mailako pelotariak atera dira orain. 3. Jon Goenaga eta Aitor Andonegi gelditu dira. Eta 2. saria jasotzera atera diren Asier Bidaburu eta Jon Ibarluzoea. Atzera xamar lehen da biziko zatian, baina ondoren erreakzio polita izan dute. Eta 22 tantora gerturatzea lortu dute. Irabazle 25, eta azken bikote ere nahiko aurrean gelditu da. 19 puntu lortu da azken urtera arte borrokan. Eta irabazleak Martin Gandiaga, Markinarra, 17 urte baino ez,
eta Txomin bereziartua Berritxuarrak 18. Hasiera batean, Jon Balandika zen jokatzekoa, baina min hartu, bere tokia Martin Arriebari utzi, eta agian kiniela horretan pelotari onenetakoa bere izan da, Martin. Bai, Martinek nipesto, diferentzi bera markatu bela hemen ginelan, Txominek ondo lagundutza, eta, bueno, posik ez, Martinek eta Naixi Antonek bitxek gaur txapela, eta gurasuk eta eurek familixean ospatzeko morongo diga, hor Naixi bitxek txapelaz. Anaiari horrentxe egingo diote dei, aurrez, bigarren postuaz, jabetutako bikotea. 82 urte bien artean, Gaizka Valentziaga, Martinarrak 30 ditu, Felix Espillak 52, eta azken tantor arte. Ez du hartu dituzte gazteak, iaia partida irabazita zeukatela ematen zuen 24 eta 13 aurreratu direnean, baina 11-tik bira jetxi dute gero diferentzia, eta kolokan jarri dute Bizkaiko irekiko txapela. Hauengatik zerikasi badute gaur egun jokatzen ari diren gazteek, eta gazteak dira oraindik Antxon Alberdi eta Anton Gatiaga. Azken finala irabazi berri dutenak. Jose Manuel Fuentes, federazioko presidentea, eta Atain buruan txapelpana jarri dizkiete. Eta besterik ez, Aimar Aldazabal, eskerrik asko, eta horren arte. Eskerrik asko zeuei. Ondo segi, hemen txebertan amaitu da, Martina Semingo festa hau, txapeldunak eta txapeldun ordeak denak podiumean ikusi ditugu, eta azkeneko iluzionekin utziko zaituztegiu hemendik. Datorren astean, afizionatu mailako pelotak gehiago eskeniko dizuegu, Bizkaiko lurretatik. Agur!